Gipuzkoako Euskal Pilota Federazioak 2004an emakumea pilotaria egitasmoa jarri zuen abian. Urte hauetan guztietan, Euskal Pilotara emakume ugari erakartzea lortu du proiektuak. Eskola kirola, partaidetza edo aisialdiko kirola eta kirol federatua uztartzen ditu egitasmoak, eta Gipuzkoako herri askotan sortu ditu taldeak. Zarauten izan da Berria Telebistan, ostiraleron biltzen den emakume taldearen entrenamenduan. Patri Espinar da Zarauzko taldearen entrenatzailea. Harro dago bere taldeak egin dituen aurrerapenekin, eta oro har proiektuak izandako bilakaerarekin. Garapenan ikustut joan izan dela progresioan goraka, eta gero neska gehiago ibiltzen direla paletan, eta arrakasta gehien lortzen dugu emakumeen taldeekin, parteetxako taldeekin. Hor gero eta emakume gehiago daude, eta gero ikusiko zuen nola jokalazten duten emakumeek, eta hor kriston arrakasta lortzen dugu, gero eta emakume gehiago, gero eta talde gehiago, herri gehiago, eta ondo, eta neskatietan ere, gustatzen zaigu gehiago, hainbeste kirol dituzte, eskola kirola, eskolaz kanpoko jarduerak, baina pixkanaka bai goruntxu doa dena. Aisialdiko taldeak adin eta baldintza fisiko ezberdinetako emakumeak osatzen dituzte. Partaidetxako kirolaren barruan, talde horietan, normalean jartzen dugun baldintza izaten da 18 urtetik gorako emakumea izatea. Eta gehienak izaten dira emakumea, 40 piku urtekoak, baina izaten ditu ere 20 piku urtekoak, 30 piku eta 60 piku urtekoak ere. Zagoten da denetarik. Orokorrean, 40 piku urteko emakumeak izango dira, baina normalen hori hurbiltzen dira batzutan kirolariak, beste batzutan pala bat inoiz hartu ez duten emakumeak, denetarik egoten da. Batzuk hori tortzen dira probatzera beldurrakin, eske pala, eske gizonezkoen kirola da, nik ez dut inoiz pala bat hartu, lotxa mateit, baina gero probatxe dute eta ikuste dute beste emakumeak ere ibiltzen dira eta gustora ibiltzen dira. Oro har, pilotan jokatzen hasten den emakumeak jokatzen jarraitzen du. Normalen jendeak errepikatzen du, eta 2004an sortu genuen proiektua, oraindik mantentzen dira talde batzuk eta emakumeak. Bai, normalen etortzen dena probatzera gelditzen da eta urtero errepikatzen du, lanak uzten badio bere konpromisuak. Aisialdiko kirolan material berezia erabiltzen dute, baina jokatzeko moduan bera da. Emakumeekin erabiltzen ditugu pala arinak. Normalen pala normalak dira zulodun palak, errefortzuekin. Horiek erabiltzen dituzte federatuek edo nik adibidez jokatzen dut horrekin federatuan azelako, baina emakumeen palak dira arinagoak. Kadeteek erabiltzen dituzte pala horiek, kadete mailakoek. Eta pala arinak eta pilota izaten da tenisekoa. Federatuek adibidez jokatzen dute gomazko pilota mazizakin punto horia, eta gero txikiek, eskolarrek jolazten dute beste pilota mota batekin. Eta emakumeek teniseko pilotakin. Txapelketa ugari antolatzen dute maila ezberdinetan, baina armaietan ez da biltzen gizonezkoen txapelketetan biltzen den ikusle adina. Eskola mailan ditugu txapelketa eskolarra eta gero topaketa. Gero, kirol federatuaren barruan ditugu txapelketa ezberdinak, hor egoten da Gipuzkoako txapelketa, guk sortutako emakumea pilotari txapelketa, eta gero egoten dira txapelketa pribatuak, eta duela 3 urte edo, ez dakit fijo, lortu genuen mutietan bezala, egiten zen bezala diario basko edo kutsa saria, nesketan ere egitea. Eta hori izaten da txapelketa pribatu bat, goi mailako txapelketa bat, jolazte dute pilotari hoberenek, bai hemengoak, Hego Euskal Herriakoak, bai Ipar Euskal Herriakoak. Eta goi mailako txapelketa izaten da hori. Ez da etortzen hainbeste jendea mutien kutsako txapelketan bezala, baina gero eta jende gehiago etortzen da frontoira eta gaina izaten da goi mailako txapelketa bat, mundialetara eta joaten den jendea parte hartzen du. Hori kirol federatuaren barruan, eta egiten da bai frontoian, bai trinketean. Eta gero parteetxako kirolaren barruan egiten dugu txapelketa herrikoia. Ez da izaten, helburua ez da izaten konpetitzea, baina egiten dugu txapelketa herrikoia eta horren helburua izaten da emakumea pilotari azkeneko festa final hortan, azkeneko festan, txapelketa herrikoiaren azken fasea jolaztea eta ondo pasatzea be esaten da, eta beste emakumeekin batera ibiltzea. Espinar, etorkizunarekin baikor dago.
Etorkizunarekin, nik uste dut, baikorrak izan bar garela. Lehen esan dizuana, jende gehiago emakume asko animatzen da, orduan baikorrak izan bar gara. Kostatzen zaigu gehiago neskak ateratzea, baina, bueno, lan honekin jarraitzen badugu, nik uste dut etorkizuna egongo dela, pelotaren munduan eta neskaren munduan, nesken kirolean, bai.